baliabide indartsunanentzako. 10 minutu arnasa hartzen neotia suposatzen duna. Da, 2 golpetan hartzen da eta utziten da atetzen. Hola, berez aberekiakin, abetik hartzen da eta zutik jarko nakusteko. Hala. Dena abetik hartu eta abetik botata. Hartzeko indarrain eta utzi atetzen. Soinun badirudi, hola indarra egiten dara, ez da, ada hartu. Nebazu gehiago erekia ba, hartzeko. Bakotxa bere erritmoan, bai? Eta kontatzeko proposamena. Frantxuti da zara. Nola? 1, 2, 3 kontatzen dute, hoi izango dira 10 taldik. Eta 1, 2, 3, 4, 5, hoike 10 minio esplikatuko dut. 10 nik ustenin, bigarrenean niko. 10 nik ustenin, bigarrenean. 10 nik ustenin, 10 nik ustenin, eta hola jain dut, bosteko, osea, 10ko taldez osatuako 5 intut. Eta jarrituko eta hemen. 10, 10, 10, 10, 10. Taldik, berriro 10, bigarren igona, berriro 10. 3 nigo, berriro 10, berriro 10. 4 berriro 10, berriro 10, eta azkenik alditza da 5, ez? 10, eta ja 5 kontatuta, 10. Zein da kontua? Ega lima zuintzen ezak ordula jakin, 10 minutu jarri gutxora bera, eta eurra man, baina, mino gabe, zure bizitza zuera gakia, nahi zuen bezalain. Ni proposatuko izu, ni nola joten eunero, eta emaitza bikaina ematen jo. Hasieran ordula jakin hasi nintzen, eta poliki, hainbat saiak eran ondone, ondori jo ontaietuna, eta hola jo. Azalperaino, oan ariketa besatin utzeko.